orain espetxe politika aldatzeko unea dela uste dugu. Alderdi politikoek ere adierazpen eta mozio desberdinak onartu dituzte bide berean, eta iritzi berdinak entzun dira gaur egun gobernuan dauden hainbat pertsonen aldetikan. Beraz, orain hori egikaritzeko unea da. Orain preso nauzia konpontzeko unea da. Venido. The revolution will not be televised. ¡Viva Zure! ¡Compa, opa! Orain, espetxe politika aldatzeko unea dela uste dugu. Alderdi politikoek ere adierazpen eta mozio desberdinak onartu dituzte bide berean, eta iritzi berdinak entzun dira gaur egun gobernuan daudenen hainbat pertsonen aldetik. Beraz, orain hori egi bihurtzeko unea da. Orain presoen auzia konpontzeko garaia da. Orain presoak etxera.
Baione! Altsasuk erakutsi dugu eta Altsasuk badaki zer den injustizia eta zer den injustizia benetan modu gordinean bizitzea, baina guretzako Altsasu ere eredua da herriak aktiboki eta herri aktibazioa eta konponbiderako grin hori erakusteagatik, aktibo mantentzeagatik, mobilizazioak deitzeagatik eta benetan honen kontra beraien jarrera erakusteagatik. Guztiok nahi dugu egoera hau behin betiko aldatzea eta guztiok horretarako gure alea eman behar dugu. Orain eskatuko neke martxalari...